Plazer utza da gaur niretzat, etekin ekonomia jardunaldizan bigarren edizio hau hasten den egun hontan zuekin hemen egotia. Ta gaurkuan, gure enpresen etorkizuneako eta beraz Euskadiren ekonomiarako funtsezkoa dan gai bati buruz hausnartzeko bildugea, talentua zela erakarri. Geru eta globalizatu haua eta lehiakorragoa dan ingurune baten bizigea, nun erakundiak moduarin baten egokitzu bihar deuen merkatuen etengabeko aldaketeta. Testu inguru hontan, talentua bihurtu da baliabideik baliotzuena. Beraz, profesional onenak ekarri, garatu eta atxikitzia lortzen duen enpresak gidatuko deue etorkizuna. Euskal enpresen kasuan, biharrezkoa da kualifikazio handiko lantaldia izatia lehiakorrak izateko. Gure lurraldia, industria tradizioa beratzekoa eta ekintzailea da, eta hasten jarraitzeko eta nazioartean nabarmentzeko ahalmena handia dauka, baina hortako talentu erakartzeko gai izan behar deu, bai hemengua, zein atzerrikoa. Kontua ez talako langilea kontratatzia, baizik eta enpresaren ikuspegisakin bat datozenak identifikatzia, bizarko erronkei aurreitzeko trebetasunak dituenak antzematia, eta gure gizartean eta enpresen eraldaketa bultzatuko deuen proiektuetan parte hartu eta nahiko deuenak erakartzia. Alkarrekin sortu beharko deu beraz, talentua sustatu, elikatu eta hasiko doan ekosistema. Hori dalata, batea jarriko deuz gaur, talentu erakartzeko ekosistema hori eraikitzeko biharrezkoak diran 3 osagaiak. Enpresa, unibertsitatea eta erakunde publikoa. Gaur zuekin danakin, Eusko Jaurlaritzak finantza entitatiakin batea ondutako ekonomia topaketen 2025ko lehenengo jardunaldia. Egunon guztioi eta eskerrik asko bertaratzeagatik, sailburu anderea, alkate orde jauna, eta interesa erakusteagatik Euskadiren etorkizunerako funtsezko den gai honen inguruan, lehenengo izlari bat izan dugu dagoeneko, aurkezpen moduan, sarrera moduan balio izan diguna gairako, talentua erakartzea eta talentua errotzea, hemen mantentzea. Solasaldi honetan saiatuko gara nolabait, diagnostiko eguneratu bat egiten eta batez ere, eta gaurko solasaldiaren tituloak edo goiburuak dioen moduan, talentua erakartzeko gako horiek nolabait zehazten. Ez bada ere lan bat ere xumea. Berriki irakurri diot, solasaldi honetarako informazioa bilatzen, Juan Ignacio Pérez Iglesiasi, jakindeko presidentea zeneko adierazpen bat, iruditzen zaidala oso ondo zehazten duela gaur eskuartean daukagun gai honen tamaina edo garrantzia, eta horregatik ekarri nahi izan dut sarrera honetara. Esaten du gizarte guztiek, herrialde guztiek, marko temporal desberdineko arazoei aurre egin behar izaten dietela, arazo batzuk egunetan edo astetan luzatzen dira, badira ere hilabeteetan luzatzen direnak, urtetan ere bai, eta bada gutxiengo bat, belaunaldi oso bati eragiten diona, ez da? Eta hori deitzen diegu erronka edo erronka handiak. Gutxi dira, gutxiengoa dira, akaso, baina horien tamaina eta implikazioak garrantzi handikoak dira. Arrakastaz gainditzen bada erronka hori, gizarte oso batek aurrera egin dezake, baina kontrara porrote egitekotan geldialdia edota atzeraldia ere gertatu liteke. Zein da Euskadiren erronka handia, edo erronka handietako, baita bakarra, erronka demografikoa esango dugu. Azken hamarkadetan, hau ez da gauza berria, jakina da, progresiboki jaiotze tasa hori jaisten joan da, eta horrekin batera, erretiroa hartzen duen langile kopurua inoizko handiena da. Eta datu bat ere zentzu honetan. Azken hamarkadan, jubilatu diren langile direnen kopuru 20 zira, eta egun adinez nagusi direnen populazioaren boste bat jubilatuta dago. Hori dira datu batzuk. Eta horrek zer eragin du? Sektore guztietan langile falta bat, eta baita ere, eta bereziki, profil kualifikatuena, edo kasu honetan, solasaldi honetan, eta orokorrean talentu gisa identifikatzen dugun horiena, ez da? Eta horretan zentratuko gara, entzuzen gaurko solasaldiak. Urandita sartzeko, oraingo honetan, 3 izlari dauzkagu, 3 gonbidatu dauzkat hemen nirekin, Maiaren bueltan.
Hiru gonbidatu gaiari ertz desberdinetatik heltzeko helburuz, enpresaren mundutik, erakunde publikoetatik eta hezkuntzatik, unibertsitatetik, argi dagoelako, eta hau bada aldez aurretik atera dezakegun ondorio badagoeneko amaierara iritsi aurretik, ahaleginak kasu honetan transversala izan behar duela fruiturik eman dezan, ezta? Aurkezpen egingo ditugu hasteko eta behin, Andres Arizkorreta, Kafeko presidente oia, eta Zirkulo de Empresarios Euskadiko presidentea. Egunon, Andres. Egunon. Unai Andueza, Gipuzkoako Foru Aldundiko Ekonomia Sustapeneko eta Proiektu Estrategikoetako diputatua. Eta eskerrak eman behar dizkizut, ez da astebete ere karguan zaudela, eta dagoeneko mentzaitugu sola saldian, beraz, eskerrik asko. Eta Lander Beloki, Mondragon Unibertsitateko Enpresagintzako dekanoa, eskerrik asko zuri ere bertaratzeagatik. Zuei eta egunon. Tira, esan daiteke, irtenbideak ematea baino, mai gainean jartzea baino, akaso simpleagoa edo egingarriagoa izaten dela hasiera batean diagnostikoa egitea, ez da? Eta hortik hasiko gara diagnostikotik, hasieratik hasiko gara alegia. Eta galdetu nahi nizuen hasteko eta behin, galdera hirurei luzatuta, nola ikusten duzuen egun Euskadi talentua erakartzeari dagokionean? Badira urte batzuk diagnostiko bat egin zela, erronka hau identifikatu zela, bide bat ere egiten hasira, non gaude orain? Zein da argazkia? Bueno, benetan esateko, eta badakituko gogorra dela, baina argazki ez da politika. Nik uste dut erronka oso handiak dauzkagu, eta lehenengo igual datukin hasiko gehan. Eta nik uste komenigarria dela datu batzuk garbi ukitzea hasi baino lehen. Ez dut gehiegi emango. Baina bai, lehenengo populazioa. Hartzen baldin badu gure erkidegoa, porque datuk ez dauka erkidegokoak, azken 80tik 22 gure populazioa igo gindala 2,5. Estatu osoan 27, Madriden 47, Valentzian 41, Katalunian 30, eta Nafarroan 30. Orduan, hori, azkenean, tamaino bat behar dugula. Eta errealitate da, tamaino, gero eta gutxiago garela. Eta, joken baldin magena, pixka bat sakonago, eta hori, orain dala 2 urte, Konfebasek egin zuen txosten bat, eta datuak handaude, momentu hontan, hori zen 82an, berdin da, azken hamarkadan, galdu egin dugu erkidean, 74.000 persona kapaz lan egiteko, 74.000. Eta momentu hontan, lanean daudenetik, 125 jubilatu egingo direla hurrengo hamarkadan. Orduan, eta hurrengo 3 hamarkadan, 240.000 galdu egingo dugula personak. Orduan, hori berriro sartu egin behar dugulako jendeak mantentzeko daukagun tamaina. Ez dut esaten errekuperatzeko geneukan tamaina. Orduan, nik uste dut, eta gero sartuko gera nahi badin bazutu, detailetan nola hori gainera kualifikatuen artean ze problema dauzkagun. Baina datu hauek nik uste dut importanteagoa dira finkatzeko ze tamainako problema daukagu. Datu horiekin erraz kalkulatu dezakegula, ikusi dezakegula ez dutela ematen alegia, eta tira beharko dugula horri arazo horri begira jarri. Zuei ere, Unai eta Lander, bota nahi nizuen galdera berdina, nola ikusten duzuen, bakoitza zuen esparrutatik egungo argazki hori. Zalantzari gabe, eta Andresek datuak ipini ditu, ez? Talentuaren eta pertsonen beharra nabaria da, bai? Hori garbi ikusten da, bai? Alde batetikan, bai nik esango nukena da, askotan pertsonak erakartze hortan zentratzen gara, eta gero aukiko da unik uste solasaldian zehar tartea, horri buruz hitz egiteko, baina baita ere, gure ikuspuntutik, administrazio publiko, eta kasu honetan Gipuzkoako Foru Aldundiaren ikuspuntutikan, importantea da baita ere, talentu horiek, pertsona horiek jakinda gero eta gutxiago direla, baino sortzen jutia baita ere talentu hori bertan, erakartzia baita ere, errotzea, zuk ondo esan desun bezala, eta enpresa baten aspaldi esan ziaten bezala loratzea baita ere, bai? Osea, loratzea daukasun pertsona horien ibilbidea. Nik eituko nuke, Andresek eman dizkien datu bai,
bai gehituko niokera beste faktore batzuk ipini nahiko nituzke hausnarketarako mahai gainean. Hori gutxi balitz, eta demografikoki daukagun piramide hori realidade bada, horretaz haratago esango nukena da, justu belaunaldi hontan edo eta urte hauetan gainera transizio batzuei aurre egiten ari gala. Transizio digitala, transizio demografikoa bera aipatu da, jasangarritasunaren eta ekologiaren inguruko transizio guzti hori, horrek ere badu eragina, eta horretaz gain, aparte, nik usten dut, pertsona gazteenek, ez gazteenek bakarrik, baina pertsona gazteenek ere, lana beste ikuspuntu batetikan eta beste balio batzutatikan ikusten dutela. Ez hobeak eta ez txarragoak, baina balioak ere aldatzen dijoaz generazio berriengan. Horrentxe dago Javier Larrañaga bai, eta Javier Larrañagak behin aipatu zuen, bere momentuan gure aiton amonek, enpresa bakar baten lan egiten zuten, bai? Hemen geudenok, media bezala nik ez dakit, 4 edo 7 edo 6, bakoitzak desberdina izango du, baina enpresa desberdinetan arituko gea, eta etorkizuneko generazio berrienek, haien 7 enpresetan batea lan egiteko aukera ere izango dute, bai? Orduan, pertsonan gabezi horrez haratago, egia da baita ere, beste faktore guzti hau edanak, bai eragiten dutela, eta bai enpresen ikuspuntutik ere, azentuatu edo eta era batea esateko bestea, beste errealidade batekin topatzen gehala, bai? Pertsonak gutxiago dauzkau, eta gainera, beste gure patroi batzuk, ohituta gauden patroi batzun, desberdinekin jokatu dezakete. Nik hori mai gainean eripinik honen nahiko nuke diagnostiko gisa. Eta ekarriko dugu ere solasaldira, komentatu dugu hiruron artean, zehaztasunetan sartzen garenean, Lander, zure aldetik nola ikusten duzu egoera? Zenbakian nabarmena dira, ez? Da nik uste oso ondo marraztu dula Andresek ze goratan gauden, eta argazkia ez da bat ere txukuna. Eta talentoaren beharra nabarmenki azaleratzen da, eta talentoa eratzeko bideetan, nik uste estrategia batzutan badakigula nola egin eta ari garala egiten, eta hori ziurraski da gure barnean, gure gizartean, gazte jendea gaitzeko prozesuak, nahiko ondo doaz, daukagu hezkuntza sistema bat, unibertsitate sistema bat, emaitza nahiko txukunak emate dituna, naiz eta beti dago hobekuntzarako margena, baina horrekin ez dugu nahikoa. Zenbaki ez aparte, demografiaren bilakaera eta jaiotze tasaren bilakaera kontra egiten du, eta asko okertuko ditu zenbaki horiek, bertakoekin. Beraz hori itzaigu nahikoa, eta hortan daukagu gaitasuna esan genezake. Eta orain esploratu barra dauzkagu bide berri batzuk, gauzaian bezala kostatzen ari dianak, eta kanpoko talentoa nola erakarri, ez? Eta kanpoko talentoa erakartzeko nik uste ez gaudela oraindik prest, ez dauzkagula markoak, ez dauzkagula prozesuak, ez daukagula sensibilidadea, eta bide bakarra daukagu. Ze barneko garapen endogenoko talentoarekin etzaigu nahikoa izango, ez da reposiziorako ere. Orduan, derrigor hor beharrezkoa zaiguna da, estrategia global bat, eta horrek eragiten digu, hemen gauden eragile guztioi noski, ez? Hezkuntza sistemari, administrazioari, enpresari, gizartari oroar, eta horrek ekarriko ditu galdaketan nabarmenak, baina hori da daukagun bide bakarra osatu alizateko behar dugun talentua, baldin da, gure sistema ekonomikoa eta azken finean, ongizateko sistema mantentzeko gaitasuna edukitza nahi baldin badugu. Kanpoko talentua erakartzea hori badu gaurko solasaldiko puntu bat, nahiko mardula dena eta mamia baduena, baina galdetzean nahi dizuen ere bai, zein iruditza zaizuen direla zentzu honetan talentua erakartzeko orduan Euskadiren abantaiak edo indarguneak, baikortasun puntu batera jartzearen solasaldiari, eta oztopoak edo zaitasunak. Nik nahi ahal baldin badiat erantzun edo osatu nahi dut Landerrek esan dagoa, porque bai, zaitasuna dauzkagu, eta horrentxe egiten gogu kanpoko jendeak erakartzeko, eta esaten duzu, barrukoa, baina barruan ere badauzkagu erronka desente. Erronka desente. Eta industriatik ikuspegita, esaten dugu, gure industria, bultzatu nahi dugula, eta ni ados nago, baina momentu ondan, industriak ezin du, hemengo jendearekin, bete, daukan, errekin enbaruko jendekin. Zeren, eta, klaro, hemen
debate oso polit dago, alde batetik dago, eta garbi dauket, personen askatasuna, aukerak egiteko, baina gero guk industria bertzala zer demanda daukagun, zer eskaria egiten dagoen. Eta, klaro, han badago diferentzia handi bat. Porque gero eta guk gure enpresak eta gure sistema bultzatzeko behar dugu batez ere STEMko jendeak. Eta jendek gero eta gutxiago juten dela. Eta guk garbi nik adibide bat jarriko dut, eta hori esan dut leku batzutan. Guk nahi dugu proiektu berezi bat garatu, osea azkenan metro gidaririk gabeko metroa, eta horretarako behar dugu 5-6 urte 200 ingeniero telekok hori garatzeko. Zenbat ateratzen dira Euskal Herriko Unibertsitatetik urtero? 20 bat? Hori, bakarrik, claro, gero, eta igual ja uran ditan sartzen naiz. Claro, emakumearen papera asunto honetan. Gutxi gora bera, gure sistema unibertsitatea emakumeak erdia baino gehiago die. Baina gero juten badimazen ingenieritzan, eta datuz dauzket estatu mailakoa, baina hemen, parezia izango die, 26%. 26%. Claro, nik, beste lanpostu eta beste lanbide ona baldin baukate, baina dago seguro. Eta hori lortzea, kanpainak eta hori egin ditugu, eta ez dute guai. Eta hori, nik usteet, eta problema, askoz latzagoa da, heziketa profesional. Heziketa profesionalan, gure datuen arabera, ez da gatu zehatzak, baina emakumeak ez dira juten. Ez dira juten, mekanika, elektrizidad, soldadura, holako gauzak. Nik ja utzi nitun 110%. Eta hori garbi dago, eta gure fabriketara, azken, zuk hartzen duzu, azken 10 urte, azken 20 110 baino gutxigo sartzen dire emakumeek. Eta han, bai garbi dauket, askok eta askok, ez daukate aukera onak, daude, arropa dendan, eta beste gauzetan, soldata gutxiako egin, eta baldintzan askoz gobeako. Askatasuna da, perfecto. Baina baita ere, hasi baino lehen, kanpora begira, ez dakit posible den zeo zer barruan egitea, porque aukera badauzkagu, bete gabe, eta mezua ez da llegatzen. Marka. Bai, bai gaina jarri duzunez, Landerri ere hori planteatu nahi nion, emakumean aipatu duzu, hori ere jakin nahiko nuke, zuen aldetik nola ikusten duzuen, ze garapen aldaketa ematen ari diren zentzu honetan, edo nola hurbildu daitezke profil edo lanbide mota hauek gehiago emakumeei, eta bide batez ere, mai gainean jarri, dagoen desberdintasun iaia kroniko hori, ez da, behar diren profil kualifikatuen artean, eta ikasle gazteenek aukeratzen dituzten, ikasketa moten artean, nola parekatu hori. Asko kostatzen ari da prozesuak dira. Identifikatuta daude arazo horiek, ez? Estemak daukan beharra eta deskonpensazioa eskarita eskaintzen artean, emakumezkoen joera, ez? Eta joera horiek ez daude erabat bat gure ehun produktiboak behar duen horretarako. Badaude hainbat ekimen martxan, erakundeak, unibertsitateak eta baina ez da iristen, ez da aldatzen, portzentairi, ez da aldatzen. Eta hor jarraitzen dugu, eta eratadoz, hor erronka nabarmena dauko baitaren nola ajustatu barnean, ez? Eta esango nuke gainera ez tala horren beste ez ezagutzagatik, baizik eta naiz eta jakin, erabaki beretsua hartzen jarraitzen dute gaur egungo gaztek, askatasunetik. Gero horrek bere arazoak ekartzen ditu gerora begira, ez? Eta ez da erresa, ziurazki estrategia berri batzuk asmatu beharko dira guzti hortan. Ni uste eragileak kontziente direla edo garela, baina alata guztiz ere, portzentaioek hor jarraitzen dute, eta uste baino asko zazeren motelagoari dira mugitzen, ez? Zer egiten unibertsitatea zehazki adibidetan, gazteetara behar diren profil mota horiek iristarazteko, edo zagukarazteko lan merkatuak zer behar duen benetan, edo nondik jo lezaketen? Nik uste garrantzitsua la difusioa aurreko hezkuntza etapatera, eta hor denok gure esfortzuak egite ditugu, ez, kontatzeko zertan gauden, zertan gabiltzan,
ikasketa bide bakoitzak zer ate berri irekitzen ditun, nondi joan gizartea, nik uste informazioa egon badagola, eta helarazten dala, dinamikak egiten dira, eskaintzaren azalpenak nik uste nahiko zehaztasunez egiten diala, baina ez gira iristen. Osea, nik uste ez dala gainera ezagutzaren ingurukoa, baizik eta ezagutza hori jakiteak ez du aldatzen erabakia, eta hori komplejoa da, ez? Gazte jendeak ze aspiratzen du. Hainez bat azprestekoaz, noski, gero badaude, lerrokatzen dianak behar horiekin. Orduan, horre gizarte bezala baukagu, nik uste zer egina, ez? Eta zer egina, ziurraski goizagotik. Emakumezkoekin adibidez, egin di hainbat saio erreferente bezala proiektatzeko ohikoak ez diran perfiletako postuak ez da kontatzeko, beren esperientzia, beren ibilbidea, zer dalan hori, ez? Emakume izan arren zergatik ez, ohikoak ez diren postutan egon alizaten proiektu izateko, baina referentzialtasun hori oraindik nik uste ez dala nahikoa. Beaz, ziurraski jarraitu behar dugu insistitzen guzti hortan, baina aldaketaren abiadura motela da, eta zenbait ikusita ez dakau denbora askorik aldaketa hori bultzatu alizateko da. Hori hitz egiten ari garelako gazteengana heltzeaz, baina pentsatzekoa da unibertsitatearentzat ere teknologiaren garapenaren abiadura izugarri horretara egokitzea besteak beste, ez dela lan erraza, ez da? Erabat. Unibertsitatean aldaketak asko etortzen dira baita ere enpresa eunarekin. Eta enpresen beharrak gertu eta ondo ezagutzeak ekartzen duena baita ere da unibertsitatearen eskaintza moldatzen joatea, ez? Prozesu hortan ziurraski baita ere bizkortasuna behar dugu, ze badauzko gure bermearen ikuspuntutik ezarritako, hainbat prozesu geldoak direnak baita ere, ez, titulo berriak martxan jarri alizateko, esparru berriak irikitzeko, eta baina guretzat iparra markatzen duna da gizartean da bereziki enpresaren beharrak, horrek markatzen dizkigu. Aipatu dituzu gazten aspirazioak eta gai horri helduko diogu besteak beste. Baldintza erakargarri ez, hitz egiten dugu askotan, talentu hori erakartzeko, gazte horiek erakartzeko, baina komeniko litzake akaso zehaztea apur bat, ez? Baldintza erakargarri ari garenean, zertaz ari garen. Akaso denoi, lehen kolpean etortzen zaigun nagusia soldata izan daiteke, eta bada bat garrantzitsua, baina ez da bakarra. Nola ikusten duzu baldintzena? Bai. Niko goratzen naiz, guk zirkulo enpresariosetik antolatzen dugu urtero, ja 2 urte, eta hurrengoan ekainan egingo dugu, jardunaldi bat nola ustartu heziketa sistema eta enpresa. Eta ekartzen dugu esperientzia batzuk kanpotik. Eta niko goratzen naiz, joan den urtean, egon zen Londresen ibilitako aditu bat asunto hauetan. Bera Galiziakoa zen, hemen ikasizun, eta gero Londresera joan zen, eta esan ni ez naiz bueltatzen. Eta berak esatengo talentu atraktibo edo leku batea, talentu erakartzeko, behar lehenengo lekua esagutzea. Hori ja, nik uste, han pausuak eman ditugu. Gero eta esagunak era, turismo badauka ere hemen, eragin portioa, jendea tortzen dut, hemen, ez dago gaizki, orduan, pensatzen dut. Bigarrena esaten da, kapitalak eta unibertsitatea. Kapitalak etortzea. Kapitalak ez baldin etortzen, ez dago mugimendurik. Barruko kapitala bakarrik, barruko jendearekin. Barruko kapitala, kanpoko jendea erakartzeko, eta guk hemen aulezia badaukagu. Kapitalak, gero badauka bere alde txarrak ere bai, konform. Gero unibertsitatea, berak esaten zuen. Jendea erakarri nahi hartu gaztetatik. Gero oso zaila da, 50 piko urtekin, jendea ja, afinkatu bagoa dago, eta problema gehiago mugitzeko. Orduan, eta hortarako, unibertsitatea. Eta nik ez ditu datu bauzkat, nahiago detez ematea, gure datuak, zenbat jende ekartzen dugu kanpotikan gure unibertsitatea. Eta hori juten baldin mazea, gero, amaster eta doktorutzak eta horiek, gero eta gutxigo. Badaude salbuespen batzuk, zientzia arloan eta hori, baina enpresa ikuskugotik, business administration eta ingenieritzan oso jende gutxi etortzen da onera. Orduan, baldin bada etortzen unibertsitatean, gero zaila izango da. Orduan, beste gauzak, ja gero, beste gauzak
soldata eta esebitzizak eta tal, hori da erabakitzen baldin baduzu, edo aukera baldin badukazu hori erabakitzeko. Baina lehenengoak dira, zen gainera jende gaztean nahi du, mugimendu egitea, nahi du gauza berriak egitea, ez du nahi lanpostu gatik, esan nahi dut talentuak edo adituak dauden. Eta orduan, nik uste dut, hartzen baldin badugu, hori Londresekoa esan dakoa, pues, argazkian lana badauka. Zaten genuen, soldataren baldintza ez dela bakarra, hor, jokoan sartzen direlako beste kontu batzuk ere, esaterako, etxe bizitza izan daiteke, bestelako zerbitzuak, kasu honetan, akaso etxera ekarriz, Euskadi daukan autogobernu mailarekin, nolabaiteko margina ere eduki dezakegu, zentzu honetan, erakartzeko edo erakargarri egiteko hemen eskaini dezakegun hori, unai? Bai, niki ados nao, esan dezuenarekin, eta soldata faktore bada, bai, logikoki, baina soldata zaratago, guk 2020az gerostikan, aldundian, 85 enpresekin batea, 5 urtetan, prozesu bat martxan jarri dugu, bizkat ulertzeko, gazteen hoiek, soldata zaratago, edo soldata duin hoiek zaratago, zer gehiago topatzen zuten, edo zer bilatu nahi zuten, ez? Eta bati bat 4 faktore agertu zian. 4 faktore zian, eta lehena zan, ikasteko aukera, hasteko aukera, gauza berriak egiteko aukera hori. Bigarrena zan, interrelazionatzeko aukera, hau da, jende berria lantaldean aritzeko aukera, eta gero zauden bi, nahiko pisu hartzen zutenak, eta zian alde batetikan, autonomia ulertuta, ez nik nahi detena egitea momentu bakoitzian, baizik eta nik kontutan izatea erabaki batzuk hartzen dianen enpresan, eta bestalde batetikan, eta oso fuerte agertzen zana, agian gure generazioetan etzan agertzen zan propositua. Zertarako haine izau egiten, eta horrekin lotuta eta ustartzen dut oin erantzuko izut, horrekin ustartzen dut baita ere, kuriosua da, eta estem bokaziotaz arikiu geha, eta guztiz errealidadia da, mai gainean ipinina dana, saiakera guztiak eta desberdinak, eta aldunditikan ere ekimen desberdina martxan jarri arren, baina bioingenieritzetan adibidez, badatuak nahiko alderantzizkoak dira, bai? Eta emakume asko dago. Horrekin zerrekin lotzen da, agian izan leike baita ere proposito horrekin, bai, aztertzekoa izango litzateke, bai? Eta besteari dagokionez, azken galdera egin diasunei dagokionez, nik usten dut, sorte badala, bai? Sorte badala azken finean kompetentzi batzun bitartez, guk gauza batzuk arautu alizatia eta gauza batzukin jokatu alizatia, holano fiskalitatea, bai? Reforma fiskala ere hor dago, saiatu behar deguna da, ondo esan duten bezala, erakargarri izan behar dugu, ezagutara eman behar dugu, gero erakargarri izan behar dugu, egia da bizikalidade hon badaukagula, hezkuntza sistema bat, unibertsitate zentro teknologikoen aukera on batzuk badauzkagula, baina aldi berian guk, aldunditikan behintzat, bi palankakin jokatzen dugun hortan, bai, diru laguntza, deialdiak edo diru laguntzak eskaini ditzakegu, eta fiskalidaria ere tresna importante da, hor bai saiatu behar duguna da, azken finean, erakargarri egiten, bai etxe bizitzarako akzeso hori, eta oin martxan jarri dan, eta abian jarri dan, erreforma horren baitan, hainbat eta hainbat neurri sartzen dira, bai, gazteekiko sarbide hori erraztaraztu alizateko, eta bestaldeia konkretuki, eta erakartzeari dagokionez, oin dela urte batzuk dagoeneko, 2018an, martxan jarri zan, kanpoan dauden pertsona haiek fiskalidade atraktibo erakargarri baten bitartez, Gipuzkoaratzeko patriados deitzen zaion erregimen hori ere, bai? Horrek azken finean, lehiakorrago egiten gaitulako, soldati dagokionez ere, oda kanpoan norbait beste kondizio batzutan egonda ere, fiskalidadearen bitartez erakargarriago eta beste gauza batzuk eskaini zaizkigo helbuloko pakete berdinean. Iruditzen zait baldintzak nahiko ondo zehaztuta dauzkagula, edo behintzat nahiko ados gaudela, ez? Erakargarri izan daitezken baldintza horietan, baina ematen ari dira egun Euskadin, soldata aipatzen genuen, soldata erakargarriak ordaintzen zaizkiek gaztei, bereziki Euskadin? Ez, garbi, baina nik uste dut horren gainean dago, eta hori gaztentzako oso importantea da, zuk esan dezuna, da proiektu empresarial bat. Proiektu ez baldin badugu onartzen, ez dago zer egiterik. Eta proiektu izan behar duela atraktiboa, zeren aukera daukate, eske garbi eukien behar dugula, guk ez dugu aukeratzen jendeak aukeratzen gaitu. Momentu honetan, hola gaude, eta guk lehian gaude,
guk hemen, kafen, beste enpresakin. Baina Europan mailan badaukagu, elkarte bat, eta bultzatuta baita ere Bruselasetik bultzatuta, eta gu, han beste enpresamen gure kompetidorekin biltzen garela, gure sektorea atraktibo egiteko, batzutan trenak, hori gauza zarragia, gu nahi dugu, ziberseguridad, inteligencia artificial, baina hemen daukazu hori. Hori da gure lana baita ere, borrokatu egin behar da, proiektu empresarial bat, ez baldin badago, soldata dago. Eta proiektu empresarial bat baldin badago, izan behar dela atraktibo, izan behar da aurrerakoia, eta hortarako behar duzu merkatuan daudena, bestela ez duzu ekarriko. Hori da, bigarren gauza. Baina lehenengo da, eta hori guri enpresario bezala tokatzen zaigu, da proiektu atraktibo izatea. Nik sentitzen dut esatea hola, baina, baldin badaukagu mekanizatu taller bat, ez dakize iskinan mendian, hori imposible da, izango da talentorak ertzea. Imposible. Hemengo bai, perfecto. Baina kanpoko jendea ez da jungo. Porque, gero badago beste prozesuak, eta guare ere bai ez daude kondizio honinean. Jendean nahi du, hiri haundietara jutea, hori da gazten, eta horrexegaitik San Francisco, Boston, Londres, Copenhague, Estocolmo, hola ju nahi dute. Eta hemen, zoritzarrez, Madrid eta Barcelona, eta hemen ez daukagu hori, horren aurka jokatu egin behar degula, eta proiektu sendoa. Eta proiektu sendoa baldin baukazu, ordaindu egin behar zu merkatuarena. Guten baldin bazera ekonomia de kostos, hori ja pasatu egin da. Hori guk ezin dugu, hori batalla hori galdu egin genuen, edo ondo galduta gainera, eta beste pantalla. Nik uste gakoa hasieratik atera dela, jarri dugula mahai gainean, globalizazioa aipatzen da, izan ere, profil kualifikatuak edo talentu hori erakartzeko beharra, ez da noski gure kontua bakarri, garatutako herrialde gehienetan agertzen den edo dagoen fenomeno bat, edo erronka bat da, pentsa Europan gutxi gora bera, mota hortako, profil kualifikatuko, milioi bat enplegu inguru galtzen da urtean, eta hori horrela izanik, talentua erakartzeko lehia oso handia da. Nola jokatu dezake, marko horretan, Euskadik talentua, nazioartetik ere erakartzeko, gure abantailekin, baina gure txikitasunetik ere, bai? Bai, horre hainbat tekla ezberdin moitu beharria, moitzen ari dira, ez? Eta da lehenengo da lurralde erakargarria izatea, eta baldintza aproposak eukitzea lehenago aipatu dira faktore garrantzitsu batzuk, ez? Hiriek daukaten proiektzioa, enpresa dauzkaten proiektuak baita ere oso elementu importantea, eta guk zentzu hortan dauzkagu enpresa ertaina handia, baina dauzkagu berezik enpresa txikiak, ez? Eta enpresa txikietan ahalegin nabarmena egin beharra da hortarako, eta ez da batere erresa. Ziurazki askoz erakargarri jartzea eta beste aukeratzuk matezkizu zure bilakaera profesionalerako enpresa handi batek, ez? Enpresa txiki bate baino, atzerritar, urrundik etorriko litzaken norbaiten ikuspuntik hasiera batetan. Gero beste gauza bada, baliotan jarri litekela betera enpresa txikiago bat, ez? Baina elementu horiek moitu behar dira erakargarritasun horretarako. Gero gizarte bezala ere baita hainbat galdera inkomodo baita ere inbarra dauzkagu, ez? Horrek ze suposatzen du etortzen diren hoien txertatzeari okionez, horrek nola eragiten du gure, ohituretan, gure izakeran, gure hainbat elementu oinarrezko hienetan gure gizartean, ez? Beraz, faktore guzti horiek lantzen joan behar dira erakargarritasuna garatu ahal izateko derrigor. Gai horri helduta, kanpoko atzerriko talentua erakartzeari dagokionean, datu bat mahai gainean jartze aldera, Euskadik 2035ean beharko ditu atzerriko 10.000 langile inguru urteko, eta kontuan hartzekoa da, zifra hori, edo behar hori urtero 6% ari dela azten, eta gaurkotasunari lotuta berriki Eusko Jaurlaritzak atzerritarren lanerako baimena kudeatzeko eskumena hitzartu du, akordioa itxi dute. Honek ze aukera zabaltzen ditu, esan daiteke enpresarien aspaldiko eskari bat ere badela, zer suposatzen du honek?
nik uste dut hori albiste hona da, ziurtatzen baldin bada, porque ikusi duzu bestean zer gertatu da. Tituluen homologazioari buruz ari zara kasu honetan? Hori imposible da, hola, estrategia bat egitea, baina bueno, tira, nik lehendakari entzun diot egitaldi baten, nik uste dut, nola da hori, lanbideren bidez, 6.000 persona preparatu ditugu, zaintzarako eta ez dakize gauzatarako, eta gero gelditzen direla, zer ez gaude kapaz baimena bat emateko. Eske, hola ibiltzea momentu enten, pues, claro, eske hori da, hori da gauza bat, baina ez gaude bakarrik hortaz. Nik uste dut, ja, pentsatu egin behar dugula beste gozetan. Eta pentsatu egin behar dugu, zer egiten dute beste herrietan, eta saiatzea, behintzat, kopiatzea, baldin bada. Eta zer egiten dute, bueno, pues, adibide batzu daude. Osea, herri batzutan, eta hori garbi dago, por ejemplo, Kanadan, Singapurren, eta hori, zaten dute, bueno, a ver, guk zer garatu nahi dugu, zer sektore garatu nahi dugu. Bueno, pues ez dakit, digitala, edo kuantikoa, eta bueno, hori zenbat beharko dugu, 200 bat. Bueno, pues, vale, 200, eske azkenean dira liderrak, gero karrituen taldeak eta hori, eta danok batera, hori zen da bakarrik instituzioan, baizik eta ibiltzen direnak eta hori, eta esaten du programa bat, 5 urtetan, eta jungo gara kongresutara, eta jungo gara ez dakizu, eta jungo gara honen bila, eta jungo gara talde honen bila, eta hori fitxatu egin behar degula, olako gozak, baina definitu egin behar degula, eta nik uste gauza batzuk garbi dagoela, kuantiko, biociencias, movilidad sostenible, olako sektoretan posible da, ja, plan espezifiko bat egite. Eta bigarren gauza da, nik uste dut, batzutan ez da, ez da neurri zuzenak juteko, jendean nola ekartzen dugun, no, bestea da, lehen komentan duguna, innovaziorako eta enpresa berrian sortzeko prozesu oso importantea dela. Eta hori, ikusten duzu, por ejemplo, hemen daukagu Gipuzkoa, ez dakit Bizkaia dagoen, baina bai Bizkaian dago Dorrean ez dakit bat uste deitzen dela, eta, bueno, olako iniziatibak, claro, eske handikan sortzen direla, eta gure zientziako instituzioetik, por ejemplo, PIPC-tik, nanogune, han dago multiverse, han dago grafenea, han dago biofood, olako gauzak, hori empeño gehiokin behar dugula, zeren hori dira atraktibo dauzkatenak eta aukerak eukiko itugula jende berriak hartzen. Enpresa nik benetan, enpresa ertainak eta txikiak ez dakit nola egingo dute. Nahiko lana daukagu, txikiak gareno, munduan zehar, baina, bueno, pixka bat tamaina handiagoa daukagu, bueno, saiatzen gara moldatzea, baina, klaro, eske hemen beste alde batetikan, enpresa handiak errestazun gehiago daukate, baina errestazun gehiago daukagu kanpora juteko. Porque hemen baldintzak ez baldin badugu bilatzen, eta proiektuak aurrera eraman dugu, pues beste lekutan igual preste gongo direla. Orduan, mugitu egin behar dugu, porque ez da bakarrik igual ez ekartzea, baizik eta aukerak galtzea posible izango direnak hemen negotea. Deserrotzearen arrisku hori beraz ikusten diozu ere, kontu guzti honi? Ez deserrotzea, mantentzea daukaguna, baina azkundea poliki beste lekutara jutea. Aipatzen zenuen, noski, normala den moduan, enpresa txikientzat, enpresa txikita ertainentzat zailagoa dela, ez da, talentua erakartzeko ekimen horretan buru belarri egotea, enpresa handientzat, baino, nork lideratu behar du talentua erakartzeko erronka handi hau? Kasu honetan, elkarlan publiko-pribatuaz ari naiz, uste dut Euskadin nahiko sendoa dela, baina nori dagokio erronka handi hori lideratzea, nola bait? Nola ikusten duzuen? Nik uste pixkat danon lana dela, bai? Azken finean ikusten dut gaina Gipuzkoan oso errotuta daukau, lankidetzan konzeptu hori, eta nahita eskua da. Ni oso ados nao, Andresek aipatu ditun gaiekin, eta batipat balioan jarriko nituzke beak esan dulako baita ere, aldunditikan batipat Gipuzkoa txikia izan da, bai? Jakinda geografikoki eremu txiki baten bizi gehala, eta 700.000 biztanle pasatxo gehala,
apustu batzuk bai egin behar dira, eta hortan saiatu geha proiektu estrategikotatikan, dagoeneko sume batzuk genitun lekutan sektore berri batzuk generatzen, bai? Zeta horrek mapan posizionatzen zaitu, ez? Anekdota bezala kontatzen dut guk enpresak bisitatzen ditugunen, eta desente bisitatzen ditugu, gai hau behin da berriro ateratzen da, eta danak esaten digute bai, hau da, arazoetariko bat daukaguna. Aipatu ditugun sektore hauetan, bai? Ingenieritza, konputazio kuantikoa, mugikortasun jasangarria eta adimentsua, biozientziak, terapia aurreratua, hauekin lotutako enpresa batek esan zigun, gure arazo nagusia ez da, talentu erakartzea. Neri hilero kurrikulum pilo bat iristen zaizkit, bai? Eta azken finean da, lehen esan dugun gai horreatik, ez? Osa, proiektua oso interesantia baldin bada, zu posizionatu baldin bazea, hoin dala gutxi ikerlari batek baita ere, horre beka desberdinekin, eta erakartzen ditugun ikerlari horietako batek, ambit hauetako eta gai hauetako baten lanian aizenean, eta Gipuzkoara etorri danean, beak esantzuna zan bai, ezke Gipuzkoa oso ezaguna da gai hauetan. Osea, realmente, aipatzen egean gai konkretu honetan ezaguna da, eta zerbait berritzailea nahi bani maizu etorri behar dezu, ez? Orduan, nik usten dut, gure aldetik guri dagokionez, guk saiatu behar dugu administrazio publikotikan, ekimen hauek martxan jartzen, sektore berri hauek abian jartzen, bultzada bat ematen, betire lankidetza publiko-pribatuakin, bai, gu eragile bat gehiago behalako, eta Gipuzkoako estrategia danon artean egiten degulako. Hortan, logikoki baita ere, estrategia horiek martxan jartzen dienean erakarri bakarrik ez, baizik eta bertan ere sormen bat hoietara begiratutako formakuntzak, bai lanbide heziketakoak, bai unibertsitatekoak bideratu behar diau, saiatu behar dugu bertako jendia horrea bideratzen baita ere, eta bik aipatu da, eta nik uste dut biken lanak kasu honetan, eta errotuta eta alineatuta baita ere, lankidetza eta sektore hauekin dala baita ere, ekintzaile horiek, ekintzaile egon litezken horientzako lurralde erakargarria gehala, identifikatzia eta erakartzia baita ere, ekosistema hori badagolako bai, lurraldea atsegina izatea zaratago, zeta egia da, jende askok hiria hundietan bizi nahi du, baina beste batzuk ez. Eta beste batzuk baita ere, hiria hundietan bizi ondoren, hainbat pertsonek urte batzutan, beste bizimuru mota bana izaten dute baita ere, ez? Eta hemen egia da, beste kondizio batzuk eta beste gaitasun batzuk ematen dizkigula baita ere lurraldeak horren ikuspegitikan, bai. Orduan, zure galderan erantzunez nik uste danun lana, ekosistema sortzea, gure aldetikan kondizio on batzuk sortzea, eta pixkat denon artean lerrokatzia, pieza desberdinak, helburu berdina daukagulako. Lander, nola ikusten duzuzuk, aipatzen genuen ekosistema, hori zein da elkarlan horren osasuna, kasu honetan, erakunde publiko, enpresa eta hezkuntzarena. Nik uste oinarri batzu behar dela jarrita, baina seguro zer hobetu asko daukagu. Adibidez? Kasu konkretuetarako ez, guri pasate zaigu unibertsitatean, atzerriko ikasleak erakarri, eta asko kostatzen da, sarea eratu behar zu, eskaini behitzu programa, balintzazuk man beharria, eta gero, asko kostatzen da adibidez, atzerritar bat hemengo enpresetan, perfil eskatuetan txertatzea, ez kostatu egiten da. Kostatzen da, ziur aski egiten den irakurketa delako probabilidadea bajuagoa da, bertako batek baino, bertan geldia izateko, eta horren hau bueltatu litekerez bere herrira, baina nahiago de bertako bat, ez? Eta horrekin adibidez, konstantemente aurkitzen gen errealidea bada, ez? Gero ez dakazu, aldibiran beharra daka enpresa horrek, orduan behar hori utxi gelditu liteke, baldin eta agian, egokitzen ez baldin badu bere estrategia, egon litezkean aukera horiek, aprobetxatu alizateko ez. Guk moitu itazki dutekala batzuk, baina enpresaren konpromisoa behar dugu, aldiberan enpresak gauza batzuk enditazke, baina hezkuntza sistemaren laguntza behar du hainbat gauza horre gina alizateko, administrazio publikoak guztia dana engrasatu behar du, estrategia globalekin, orduan, derrigor elkarren arteko lanketa bat izan behar da, ez? Nik esan nuke konstientzia badagola, baina ekintza askoz gehiago egiteko aukeran egon bagaudela, eta horri heldu beharko diogu bai. Horratera duzu zailtasunetako bat, ezta? Atzerritik ona etortzen direnean, ikasketak egitera, jakintza transferentzia bat ematen da, eta ostean nola egin edo zer egin, bertan gelditu dadin, hori ez da lan erraza. Horia, ze lehena aipatu da, unek epatezun propositoa, ez, dala elementu garrantzitsutako bat.
segurazki errealitatean hitza da, baina proposito horren erdigunean, garapen profesionalaz aparte gaur egungo gazteak beste hainbat elementu gehiago ere eduki badazka. Eta horrek ekartzen duna da, agian ikuspuntu profesional batetik erabakiak oso zentzu askorik ez eduki arren, bizi ikuspuntu batetik, erabaki hainbat hartzen dira, ibilbide profesionala zaratago. Eta horrek ero baldintzatzen du, adibidez aipatu dugun guzti honetan, ez? Ze bokazio dago hainbat ibilbide profesionaletarako, ze bokazio dago hainbat ikasketetarako, horren uste propositoak asko markatzen dula. Dago beste faktore baita nik uste mailan gaina jarri beharrekoa, eta gaur egunean enpresen arteko lehia dagoen bezala talentoarekiko, baita ere dago lehia sektore publiko eta sektore pribatuaren arteko. Eta guk hori nabarmentzen dugu, eta badago joera bat sektore publikoruntz joan alizateko, eta nagusiki markatzen dian faktoreak dira sektore publikoa eskaintzen dituen baldintzak, zentzu guztitan. Eta horrek erakartzen du, agian beste perfil baterako ikasi duen pertsonak ere, sektore publikoruntz joatea, bere propositoren barnean agian erdigunen ez dagoelako garapen profesionala, eta oso ondo baliotan jartzitu sektore publikoa dauzkan eskaintzak, ez? Eta horrekin, ez zait gaizki iruten sektore publikoa eskaintzen duen eskaintzak, baina horrek eragina daka sistema guztian talentoa kokatzerakoan gizartean bertan, ez? Faktore asko ditugu mailan gainean, bai. Interesgarria da hori ere, sektore publiko eta sektore pribatuaren artean gertatu daiteken lehia hori ez dakit zuek hori nola bizi duzuen, bakoitza zuen esparrutik? Bueno, nik uste dut hori derrigorrezkoa da, elkarlanean da. Eta nik uste dut hori pixka bat etxe barruan orden pixka bat jarri behar dugu. Zeren alde batetik handalkago Esprit, gero Bizkaia talen, gero Gipuzkoan ez dakitzer. Bueno, nik uste pauso bat eman dugu, eta hori lehendakari berak hartu du asuntoa, eta nik uste dut orain da lana, ez astea jarraitzea, baina nik uste dut, eta, aholku bat bezala nik esango nuke, ez egin behar dugu olako plan estrategiko bat eta konsultora bat, ez dut esaten egiten ari dike, baizik eta, identifikatu behar du 3, 4, 5 egitasmo konkretuk eta horiek landu. Zeren, badaude aukera batzuk, eta ez dauka zer ikusirik, baina bai, pixka bat bai, nik uste dut, igual nahiko kritikoa izan, baina badaude esperientzia positibak, eta hemen daukagu, eta hori da Biralgen, hori garbi daukat. Osea, hori Javier Garziak esplikatu du, nik publiko egiten diot, eta horrexek gaitik errepikatzen dut, eta berarekin pribatuan ere baino naiz. Bera bere bizitza osoa, farma munduan egonda, estatu batuetan, onera estatura bueltatu zen, ideia batzu zeukan buruan, juntzen leku batera, eta zuen inolako Madrila eta eta hemen aurkituztun, konplizidade bat hortarako. Eta konplizidade gai hartan, eziketa profesionala izan zen. Claro, 250 persona daude, han Miramonen. Eta orain, esaten dute beste prozesu bat dagoela. Orduan, prozesuak astea, eta ondo astea, inolako plan handik gabe, baina jutea, lehenengoa, instalatuta daudenak, abertzte proiektu erakargarriak eta dauzkaten, eta hori, eta hortarako, bai administrazio aldetik, hautatu egin behar dute, zuk bai eta zuk ez. Eta ez den hori pixkat, porque hori ez du balio. Osea, aukeratu egin behar dela proiektu batzuk, eta nik uste hori, eta gero bestela jarri egin behar degula, foko, osea, atraktibo izateko eta talento hartzeko, enpresa berriak sortu dugu. Bestela, zaila. Apur bat gainetik aipatu da, bereziki eskumenen inguruan, autogobernuaren inguruan ari ginela, eta apur bat gaurkotasunera ekartzearren gaurko solasaldia, atzerriko tituluen homologazioaren kontu hau, zitegi gorenak geldiarazi duena, eskariak dagoeneko martxan zeuden, 200 gora, 800 ere izan litezke, ez dakite titulen homologazio honekin ze hartu eman edo ze ikuspegi duzuen, esaterako, unibertsitatetik? Arazo larri bat suposatzen dula, pensatu, haidi eraitzeiten talentuan berrainako personako puru ez daukagula, eta egon baldin balitzezke atzerritarrak, hemen dauzkaguna, gainera, hainbat. Titula homologatu gabe horrek ekartzuen oztoparekin, arazo larri ekartzu, nagusiki gainera enplegu
publikorako esango nuke ez, sektore pribatuan bagian homologazio horrek hormesterainoko garrantzia ez dauka zertan edukirik, edo beste irtenbideatzeko ikitazketaino sektore publikoan dozkazula lehiaketa publiko arautuetan, noski, titulo ofiziala behar dia izan, ez? Eta horre suposatzeu, ikusi dugu medikuekin, ez? Ikusi dugu hor, ze muga egon litzezken, behaz, hor behar da bizkortasun bat, muga hori, berez, egoera zaila da neurrian, muga hori, arazo gehigarri bilakatzen da. Noski. Eskari asko eta asko, esan duzu moduan, erizainak, medikuak dira, kontuan izan da, osakidetzak dituen beharrak, batira hortxe dago ez da, arazoa eta beharra agerikoa da. Atzerriko talentu erakartzea zari garela, kompetentzia leia handia aipatzen zenuen, Andres, zuk besteak beste. Ez dakit, Euskadik ezer gutxi egiteko duen merkatu anglosajoian adibidez, non bilatu behar ditu langileak, non ari da bilatzen langileak, enpresak. Ego Ameriketan pentsatzekoa da, baina konta eguzuzuk zehatzago. Pues benetan ez dakit nundikan bilatzen dagun, ez dakit, bero, claro, zuk talentua behar baldin badezu, gustatzen zaigu leku egoki batzuetatik, eta horiek normalean egoten dira mendebaldean, eta gure, zuk esan dezun, anglosajoian, Europan, eta hori. Eta han, problema zarago da. Osa, nik ez daukate zer amerikanoekin, baina askok hemen daude. Eta ordun ni bueltatzen naiz berea. Ez baldin badaukazu proiektu atraktiborik, igual ez da posible ez da saiatzea. Igual denbora galtzea da. Porque oso zaila. Porque ez da bakarrik gure problema. Ez que deno problema da. Zujuten baldin bazea Alemaniara eta gertatzen dago, zabera. Osa, Alemanian momentu honetan dauzkate 650.000 lanpostu kobritu gabe. Eta gainera, urtero, ja hori igoingo da 400.000. Alemania daukate, eta gainera errekonbertsio bat egin behar dutela. Zeren, daukaten industria momentuta aldatu egin behar dutela. Zeren, oinarriak hautsita dauzkate. Orduan, egin behar dutela gauza bat. Orduan, horiek egin gautela. Karo, finatzen duan Londres batekin konpetitzea, zaila daukagu. Ez daukagu bat ere erraza. Zergatik da zaila adibidera jotzearen, Ego Ameriketako langile bat ona erakartzea, zelen irakurketa batean pentsatu liteke, esaterako soldatari erreparatuta, erakargarria izan litekela hemengo soldata bat, nondik dator zailtasun hori? Ez pentsatu soldata aldetikan, herri horietan, beheko soldatak oso bajua dira, baina goiko soldatak ez dira batzutan hemendikan konparatzioa. Soldata aldetik, guk ez daukagu inolako problema. Ez dut esaten, nik momentu enten dakin nun bilatzen ari geren. Karo, gero eta nola haundiagoa daukagun, eta adar gehiago dauzkagun, Frantzian batez ere, Frantzian, Estrasburgon ondoan daukagu fabrika bat, eta hori igo egiten ari dela. Bueno, hango jendeakin, ja taladero gehiago dauzkagu. Ez dira danak onera kartzeko, porque hemen ez dakabitza, ez da, hauz dauka logikarik. Hemen hori baita ere, guretzat ja, ez dut esaten, igo egin behar degula, edo hasi egin behar degula hemen. Hemen, jungo era, gure modura. Ez da, hain larria. Momentu honetan, kapaz gara gure merkatutan jendeara kartzeko, baina txikiak problema handia dukiko dute. Esango dugu ekimen solasaldi honetan batu gaituela ekonomiak noski, talentuak kasu honetan, baina baita euskarak ere, euskara hutsean egiten ari baikara solasaldi hau, eta galdetu nahi nizuen ze toki erronka handi honetan euskararentzat eta euskarari aktualidadeaz ari ginela egon baitira adierazpen batzuk, euskara apur bat erdigunean jarri dutenak, oztopo izan ote daitekeen, ala ez, hirurei luzatu nahi dizuet galdera hau, ze toki euskarari, ze toki euskararentzat, nork hasi nahi du? Bueno, hasiko naiz. Bizkanik uste,
erronka da, ongi esan duzun bezala, bai, erronka da, baina nik uste aldi berian baita ere aukera badala. Bai? Aukera bada, eta bat bi puntu azpimarratuko nituzke. Nik usten dut euskerak hizkuntzak baita ere lurralde honi eta herri honi ematen diola bere berezitasun bat, bai? Eta genuinoa dan, edo eta desberdina dan, mundu mailan dain globalizatuta eta oso antzekua bilakatzen nahi dan hortan, bueno, pertsone batzuk eta kolektibo batzuk balioan jartzen duten gaia da. Eta bestalde nik usten dut baita ere, zenbait enpresei kohesioa eta zenbait enpresei baita ere ematen diotela euskara izan litekela zerbait batzen dituna, langileen aldetikan zerbait ustartu eta arraigo hori, edo talen esan desun errotze hori ematen diena. Orduan, erronka da, zalantzari gabe, eta etorkinei buruz egia, eta etorkinekin, eta hizkuntzen kudeaketa, eta eleaniztasuna kudeatu behar da, baina aldi berean, eta positiboa izanikan, bani bi puntu horiek azpimarratuko nituzke, eta nik uste aukerak ere ekarri ditzakela. Ez arazoa, baizik eta aukerak. Nik uste horrekatzatokatzen zaigula hainbat faktore ezberdin, ez? Gauza bat talentua, aberastasuna sortzea, ongizateko estatua mantentzea berritugun baliabideekin, eta azkenean bizitza aukera aproposak eskaintzea gizarteari, eta aldi berean hori uztartu behar dugu identitatearekin. Eta identitatea baitu hainbat elementu urrasgo, baitan ezagarri nabarmen gurea euskara da, ez? Eta euskerak bere leku eduki behar du, eta bere espazioa egin behar dugu, hori bermatu behar dugu. Eta horrek batzutan izango du aldeko, eta ez dutan kontrako. Baina nik ez nuke sartuko auzi hortan kontrako danez, alde batea aldeantziz. Nik uste gauzatzu da dela, bai ala bai gure propioak bermatu behar ditugula, toitako bat identitatearen zati garrantzitsua da, ez? Zer ez dela zergatiak galtzen hasten gara, eta guzti hau zergatik, ez? Talentoa zergatik, enpresak zergatik, aberastasuna zergatik, eta nik uste zergatia garbi ukitzea garrantzitsua dela, eta nik euskara horko okatzen dut. Nik uste dut eztabaideekin batez ere erdaraz egitea kontuz egilen behar dugula. Nik pentsatu nun, ez zen oso zaila asmatzea, eta nik galdetu dut gaur goizen, eta horren txemen dauket erantzuna, behaseinen ia 3.000 langile daude, zenbat dire euskaldunak. Euskaldunak 78,75. Ulertzen dutena, euskara ulertzen dutena, 8,6. Eta, ez daukate ideiarik, 12 bat. Hori da, errealitate bat. Eta errealitate horrekin, beste galdera bat egin dut, eta hori ez daukat hain zehatzak datuak, baina gure, Gipuzkoa osoa, eta euskagun enpresekin eta hori, gu kalkulatzen dugu, ia 1.000 persona inglesez lan egiten dutela, egunero. Orduan, hori da importante. Osea, eta ez hartu, eta guk euskaldun bezala, egin behar dugu, olako ekimen bezala, gehiago, guk hitz egiten duguna gehiago erabili behar dugula, eta ni desde luego ez nahi sartuko beste diskusioetan. Eta badakit, eta ulertzen dut, erronka badala, noski. Porque edo inmigrantek, edo kanpoko jendeak, atzerritarrak etortzen direla, edo bera jongo, hori garbi dago. Eta kanpotik etortzen direna, ez dira euskaldunak izango. Bueno, 100.000 daude kanpoan, 100.000 daude kanpoan. Desde luego, danak ez dira etorriko. Baina batzuk kanpoan egotea, hori guretzen da, nik beste gunean, eta hori kasualidadez, topatu nintzen kalean, ni Australian, Australia. Eta zuzer egiten zu Australia. Ingeniero zen, ez dakizer, doktor, tal, eta zegoen, zindeiko osasun sisteman adimen artifizialak garatzen. Eta gu hemen osakidetzakin eta hori, eta zu zindei. Etorri kongresura, esplikatu eta bilatuko dugu bidea, porque nahi baldin bazu etortzea hori egin behar dugula. Orduan, kanpoan bauzkagu batzuk, baina etorkiko direnak, ez dira euskaldunak, eta bai erronka daukagu, baina suabe, zaratarik gabe, eta ez sartzen olako polemiketan. Tira, ipatzen zenuen kasu hau, mutile edo langile honena, kanpora joan dena, eta beste elementu bat jartzearen mailaren gainean, telelana ere hor dago, batez ere pandemiaren garaitik, konfinamendutik eta auspotu dena, indarra hartzen joan dena,
eta telelanak ere ireki ditu beste ate batzuk, esaterako, gure gazteak, Euskadiko gazteak, etxetik, Euskaditik, kanpoko enpresentzat lanean ari direnak, hori ere bada, errealitate bat. Nola ikusten duzu, hau, telelanaren kontua. Ze telelana ere bat da, eskatzen den baldintzetako bat, gaur egun, gazteen artean. Bai, egia da, hainbat lanpostutan galderetako bat izaten da, ez da zenbat egun telelanen egiteko aukera. Bueno, nik uste dut bi errealia dola, bat dela bertan egonda egun batzu fisiko beste telelan moitu zabar, baina hori modu batea bestea, hori etorri da gelditzeko, eta hori errotuta dagoen zerbait da. Beste eredu badana da, bertatik arremoto erabat eguneko egunean lan egitea. Horregia beste mundu bat irekitzen du. Uste profesio batzutarako posible izan liteken eredu badala, beste hainbatetan ez da irtenbide. Osea, pentsatzea lima dugu, bakit ez hori planteamentu da, gure talentoren arazoa konpondu genezakela atzerritarrak telelan ala eginez Euskadiko enpresetara, hortik etorko ja bakan batzuk, gutxi batzuk, ez? Eta sektore oso konkretutakoak, informatikaren mundukoak, softwareko garapenekoak, eta bar. Bestea bai, besteak telelana uztartzea, eta gainean uste malgutasun ematen dula, eta abantailat izan letekela ondo kudeatuta gauza guztiak bezala, ez? Zerbait gehitzea nahi duzuen, bai? Mantendu ditugun elkarrizketa desberdinen arabera, ongi diozun bezala nik uste bi errealidade desberdin diela. Eta gogoratzen manima ezuelen aipatu ditut, gai desberdinen artean, baloratzen zituztenen artean, bazeon gizarteratzeko eta interrelazionatzeko aukera hori baita ere. Bai? Gauze bada, bi egun telelana egitea etxetikan eta horrek ematen dizun malguntasuna, eta bestia da, praktikoki, eguneroko harremanik aukigabe, mundu virtual batekin interaktuatzia, bai. Orduan ikusten, bi errealidade horiek, ni behintzat azpimarra nik ikusten. Bai, nik anekdota bezala kontatuko, gure sektore batean señalizazioan hori da softwaren garapena, gure kompetidore bat esaten zuen, bai, jende problema handia zeukaten, eta esan du, teletrabajo egunetik egun. Bakarri daukazu aukera, hilabetean, behin egun batean, egoitza zentralara jutea. Claro, hori gehiegi da. Baina, desde luego, sektore batzutan, derrigorrez da, gazteentzako, telelana pixka bat eukitzea. Baina, hori ez da problema larriena. Problema larriena da, hemengo enpresak, hartzen baldin baditugu, kanpoko jendeak, Indian edo olako, porque azkenean, bai, egiten dugu, eta gero hoiek ez dute hemen zergak ordaintzen, ez dute hemen konsumitzen, eta hori ere, nik uste dut arriskoa gorriga da bestea baino. Tira, berehala jo dugu solasaldi honetan atzerriko talentu hori erakartzearen inguruan, ez dakit esango zenuketen, orokorrean, migrazioa dela irtenbiderako gako nagusietako bat Euskadin. Horrela esan da. Nola ikusten duzu, esan liteke hori, ala? Ikuste dela, komponente guzti horiengan, baita ere, beharrezko izango den piezetako bat, bai? Niko indala gutxi, ikuspegik ipintzen zituen, datu batzuen arabera baita ere, oso esanguratsua izan zen, gaur egun dagoeneko ditugun, gure artean ditugun etorkin horien profilak ikustia zein dian. Zeta askotan pentsatu duguna da, hainbat jardueretan nahi dielako, edo eta zaintza alorrean nahi dielako, edo eta hosteleritza alorrean daudelako, dituztela perfil konkretu batzuk eta profil konkretu batzuk. Eta han ikusten zana zan baita ere, eta horra itikan importantia, horra ipatu da, tituloen homologazio eta guzti hori dana, hor ikusten da baita ere, aukera bat, egon litekela etxe barruan dagoeneko ditugun etorkin horiek beste ibilbide batzuk eta beste lan batzuk egiteko ere. Nik usten dut, komponentetako badala, porque esan dute hasieratikan, nahita ere, dauzkagunekin eta gianokin, tamaina bate iritsi gaitezke, beraz, hor, zati horren, soluzio horren zati, garrantzitsu, nik uste izan beharko dula. Gako asko atera dira mai gainera egia da, horren gai handia izanik etengabe eta ordu luzez hitz egin genezakela honen inguruan asko luzatu gintezkela, baina denborak aurrera egiten duenez, badakizue solasaldietan, iaz ere ala egin genuen, galderetarako tartetxo bat ere irekitzen dugula, hemen publiko moduan etorri zareten on artean,
norbaitek galderaren bat egitea nahiko balu, galdera bat orokorrean bota, galderaren bat zuzendu izlarietakoren bati, okerraz banago, mikrofono bat ibiliko da hortik bueltaka, eta tira, galderarik badago? Norbait animatzen da, badirudena argita garbi gelditu dela. Bai, aurrera. Kontu honetan, eta nik enpresa barru begirako gako bat eman nahi nuke. Eta da, asko kontatzen dago zenbat jubilatuko dira, zenbat jendek hartuko duen erretiroa, baina adinean aurrera gila da, erretiro adina ere atzeratzen ari dela, eta zahartzen goazen langileen talentuari eusteko eta gako horri ere zenbateraino begiratu beharretzaion eta adin planak egin eta Sala de Larrika ekonomistak aipatzen du gauza hauek ere kontutan hartu beharko liratekela. Ez dakit zuek zei iritzi da kasuen horri buruz. Hartzen da, edo ez, talentu hori kontutan. Aurrera, erantzun nahi duenak? Nik uste eta puntu importantea dela. Itzien dugu implizitoki gazte jendearen talentoaz, ez? Eta egia dana da, gaur egun talentoa bat dagoela, baina talento horre bilakaera bat behar dula. Eta horre berak ere behar dula estrategia bat kudeaketa bat, ez? Eta enpresa askotan, hainbat pertsona baoaz gaitzen eta aldatzen berain ibilbidetan, ez? Eta horrek eskatzen duna da, ondo diagnostikatzea, laguntzea, ibilbideek egitea, ibilbideek erraztea, ez? Aidia sortzen eskaintza ezberdinako handik nahiko berria dianak, ez? Abiez Unibertsitate mundua mikrokredentzialen bidea dago, pizkanakariana bideratzen, eta ja formazio oso laburrak, ibilbide oso malguak bideratzituztenak, osatu alizateko talentu hori. Beraz, aipatu guztionetan, barnean hartu beharko nuke hori. Hau da, ez gazteen sarrera bakarrik, baizik eta barnean daudenen, talentu horien bilakaera nola landu, ez da nola orientatu enpresa horrek dituen behar berrietara, eta agian iraganan zituen behar batzuk desagertu dialako, erabat transformatu dialako, ez? Eta Andres Apunterek egin nahi ote duzun kasunetan zuzenen enpresaren munduari begiratzen jolako galdera. Beste herrietan egiten ari beste hausnarketa bat, eta da jubilazioaren data luzatzea. Jenderik ez baldin bago, eta gainera hori Alemanian pesatzen egirela. Begira, leku guztietan. Eta, karo, nik uste dut momentu enten dago Europan 67, eta beraz gertatu da Frantzian. Frantzian jarri dute, edo ez dakit jarri duten, edo jarri nahi dute 74 eta 6.000 egon direla, eta hori prozesu hori, pues pentsatu egin behar dela baita ere, porque eske desoreka bat dagoela. Jende gutxigo, eta gainera, ja juten direla jubilazioa, soldatak, jubilazioen soldatak, altuenetako. Orduan hori ere, mai gainean dago, leku askotan. Beste galderarik bada? Bai. Nik lehen aipatu dezuenaren arira, eta berezeki, kasu honetan landerri hezkuntza mundutik datorrelako. Inglesezko hezkuntzak lagunduko luke, inglesezko eskaintza zabalagoak lagunduko luke talentu erakartzen, edo eskaintza badago, eta hori ez da zen mundu anglosajoian, noski, baino, milioi bat alditz eskaintza handiagoa izango da beraz. Eska bat lehen aipatu dezuenaren arira. Eskaintza badago, baina handitu beharko litzake. Baina nik uste eskaintza zaratago behar dana da estrategia bat, benetan atzerriko ikasleen erakartze hori egin alizateko. Oinarrizko baldintza badana da, graduako espezifikoki masterrak ingelesez garatzea ez, baina horrez eta zaratago atzerrira gerturatu behar eta eskaintza global bat egin behar da. Gure saiakera hor nagusiki dana da, masteretara erakartzen dianak lotzea, dual ereduaren bitartez bertako enpresekin, ez? Eta, hor, lehena bipatzen genuen aritik, uztarketa hori, kostatzen da, ez? Baina bai, hori da moitu beharreko beste tekletako bat. Kanpoko ikaslegoa erakartzena izan ezkero, balditza proposagarri berra hizkuntzan ikuspuntutik, ere beraiei begira, bai.
Bestelako galderarik? Aurrera. Andresi, galdera luzatu nahi dio. Aipatu du personen joera dela hiriburuetara jotzea. Bai, egunon. Ez Andresi, luzatu nahi diot galdera. Aipatu duelako personen joera dela hiriburuetara jotzea eta hiriburuetan dagoela esan dezagun ez dakit etorkizuna da, baina bai bintzet aukera ezberdin horiek. Lurralde ikuspegi batetik ze puntuko arte dauka garrantzia, guk industria batez ere lurralde barruan dugu, ze puntuko arte du apustu berri horiek hiriburuetara ekartzea edo enpresetatik gertu izatea. Zein da daukagun autua egin beharrekoa? Ez dut ondo ulertu, mesedez. Errepikatu mesedez, galdera? Personen joera. Bai. Eta aukerak hiriburuetan sortzen baldin badira, gu lurralde bezala, hemen Donosti, Gasteiz, Bilbo, Iruña, Baiona. Nun dugu gure ekosistemak sortu beharra, industrietatik ikertu lurraldearen barruan edo hiriburuetara jo behar da? Leku guztietan, leku guztietan. Nik uste ez gaude honen diak. Hau da Euskal Hiria. Nik uste dut hori azkenean hori kanpotar batetik esatea Beasain edo Donosti edo Bilbao ez dute bereizten. Beraientzako, Londresen bizi baldin badia, ez da. Problema hori nik ez dut, esan nahi dut beste modu batekoa. Ez da guri bak gertatzen zaiguna nun kokatzea gauza. Gu kokatuko dugu daukagun lekuetan eta ez, nik uste dut hori ondo egin dugu. Erkide bezala gutxi gora bera gauza asko jarri ditugu leku guztietan, beste jartzen badia estatu mailan hori niretzat hori estakeri bat da, gauza bat denak leku batean jartzea, hori desoreka bat sortzen dela, guk ez daukagu problemarik hori, nik esan nahi dut hori, jendeari onera tortzea, saldu egin behar dagula hiri handi bat bezala, hiri handi bat zala, ara gero, bai mugit jortasuna eta hori hobetu egin behar dugula gauzak, erraztzagok egiteko, baina guretzat da problema da jende gaztea atraktiboa daukala Euskal Hiria baino Londres, Viena, San Francisco, Boston edo Madrid. Eta hori errealitate bat da. Eta horrekin kontuan eukin behar dugula gure estrategiak garatzeko momentua. Bestelako galderarik? Tira, galderarik ez badago eta amaitzear gauden honetan, apur bat solasaldia izteko bai galdetu nahiko nizuekela hirurei, apur bat erantzuna titular moduan edo labur, nola, titularra ez bada labur, oso luzez. Nola ikusten duzuen zuek 10 urte barru Euskadi? Galdera hori da Euskadi, Gipuzkoa, nola ikusten duzue? Nola ikusi nahi duzue? Bi galdera desberdin dira, baina tira. Nork hasi nahi du? Politikoa. Bueno, nik ondo diozun bezala, ez dakit hola ikusi nahiko nuke behintzat, nik uste realidade hori izango dela, askoz anitzagoa izango da, gaur baino, baina nik industriala izango dela aurrikusten dut, gaur dan bezala beste industri batekin, agian digitalizatuagoa, automatizatuagoa, beste sektore batzukin, baino, nik usten dut baita ere, herri honek jakin izan dula reinventatzen, auki ditula baita ere, rekonbersio eta aldaketa desberdinak industriari dagokionez ere, nik uste eta aurre egingo diola, eta aldi berean ikusten dut baita ere, identitate hori mantenduko dula, bai, lortuko ditula, gaur egunean lehiakortasuna eta ongizate izate hori, uztartzen ditun hori, era berian edo eta areta hobego mantendu alizatea. Bueno, bai, nik ez dakit nola, baina atzera begiratzen badin badugu, eta jartzen badin badugu 40 urte lehenago, gobernu Eusko Jaurlaritza berri hasi zenen, diktadura ondoren, eta hemen dago Pedro, esplikatzeko ni baino beto nola geunden momentu hontan, eta ze erabaki batzuk hartu ziren garai hartan, industria
zientzia, teknologia, holako da, eta hori ezaugarri horiek mantendu egin dugu 40 urtetan, naiz eta gaur, eta hori egin behar dela, eriketa hori egin behar dela, zein da gure auleziak eta gure problemak, orain dela 40 urtekin konparatuta, dago gezerrik. Orduan, optimista izan behar dela, baikorra izan behar dela, eta bai, nik uste lehen esan dugu, hau ezin da industriatikan, edo enpresa hundietikan, edo unibertsitateik bakarrik, elkarlanean. Elkarlanean nik uste kapaz izango garela, hobeto, eta bai, seguraski, eta hori, kanciller Scholek, esan du, Alemania da emigranten herria. Hori, Alemanian esatea, ez da txorakeri bat. Eta guk hori, barneratu egin behar dagula, emigranten herri bat izan gara. Izan garea emigrante, eta orain inmigranteak bertu. Eta hori aldaketak eukiko digula, eta bai, euskera, eta gure kultura, eta gure... Baina, hori barneratu egin behar dagula, eta proaktibo izan behar gala, porque bestela, etorriko dira, kontroli gabe. Eta hori da problema. Jende batzuk, tortzen direla, kontroli gabe. Bueno, eta bai, eta ulertzen dut, eta eskubide daukate, eta bale, pero saiatu egin behar dagula hori, pixka bat, hori kudeatu. Ander. Ez zaiterre zaiten ezer berririk esatea. 10 urteko proiektzioan nahi gustatuko litzedake, hori, aipatu da moduan elkarlanean, ez dago beste modurik, ongizatea eta beraztasuna eta lehiakortasuna, eren bila lanean aidan herri bat bezala konfiguratzea, ez? Eta lan hortan aritzea. Eta esan dugun guztiaz gain optimismoarekin, zen ikusten ez da alternatibarik optimismoarekiko. Irazta modu txarra solasaldia bukatzeko optimismo edo baikortasun horrekin, jakin badakigulako bide luzea daukagula aurretik, malkartxu ere izango dela, baina tira, errepikatu dena, 3 kasuetan elkarlana da, eta uste dute ezinbestean, erronka honi arrakastaz aurre egiten badiogu elkarlan estuarekin izango dela, eta uste dut, eta adibide kola erakusten dute, Euskadin elkarlan honek baduela oksigenoa eta badituela pilak aurrera egiteko oraindik ere. Tira, eskerrik asko, hiruroi, uste dut interesgarria izan dela benetan gaurko solasaldia. Eskerrik asko bertaratu zareten guztioi ere, gogoratu etekin ekimen honen urrengo solasaldia ekainean izango dugula, 3 dira guztira, bigarrena ekainean izango da, ekainaren 18an, gaia oraindik finkatu gabe, baina zalantzarik ez dut intereseko gaia izango dela ere, eta beraz espero dut bazuetako askoan aurkituko zaituztegula. Eskerrik asko, esandakoa, orain nahi duena kafetxo bat hartzeko aukera ere izango du, goian, eta nahi izan ez gero, solasaldi honekin jarraitzeko aukera ere. Besterik ez, egun ona izan, eskerrik asko.